Gera daitezela haien herrialdetan, baina migratzea eskubidea da. Kotizatu dezatela behintzat. Lan kontraturik gabe ezin dute. Lan egin dezatela. Paperik gabe ezin dute. Eska ditzatela paperak. 3 urteko errolda jarraitu eta aurre kontratua sinatu arte ezin dute. Itxoin dezatela ordura arte. Baina kalean geratuz gero, kontaketa 0ra bueltatzen da. Gera daitezela etxe berean? Baina ez dute dirurik ordaintzeko eta etxe gabetzen dituzte. Erabil dezatela errenta bermatua horretarako? Baina askotan ez dute etxeko kontraturik ere. Salatu dezatela? Eta zein da kalte ordaina? Kaixo, ongi etorriak Aterpea saiora. Gaur atzerritarrek jasotzen omen dituzten diru laguntzea famatu hoien inguruan hitz egiteko 2 gonbidatu ekarri ditugu. Bego Sestau Baraibar, Sakanako Mankomunitateko kulturaniztasuneko arduradun, eta Tarana Karim, aktivista batez ere emakumearen inguruan eta giza eskubideen inguruan, ongi etorriak biak. Eskerrik asko. Hasteko galdetuko dizuet horrela orokorrean hitz egiteko, zelako zailtasunak sortzen ditu atzerritartasun legea, berez, atzerritik etortzen diren pertsona jasotzeko izan beharko litzateken lege bat, baina praktikan jakina da ez dela horretarako edo askotan traba gehiago jartzen dituela, orduan, zertarako balio du atzerritartasun legea eta zelako zailtasunak planteatzen ditu. Bego galdu. Hasi baino lehen nik uste dut egin behar dela da kokapen ariketa bat. Migratzailezari garenen pertsonak direla aipatu beharreko ariketa bat egin behar dela iruditzen zait, ze hizkuntza berak garrantzia badaukela iruditzen zait, ze horrek bado bere eragina. Eragina baikorra edo ezkorra izan daiteke, orduan gu beti saiatzen gauri zaintzen. Eta migratzailez, persona migratuez ari garenen, jakin beharko ginuke, ze persona edo ze talde migratuz ari garen aberatsa den, migratu eta emakumeare bai, edo adin txikikoa, edo ze egoeratan dagoen, ze egin behar da, uste kontestu oso garrantzitsua dela.
Pixkat kokatzeko eta iruditzen zegulako hori garrantzitsua dela, kokapen hori egitea. Hori izan da, atzerritartasun legek egiten duena da, bete-beten, pertsona migratuei, bete-beten eskubidek zartatu goiti bera. Eta halako arrakala bortitz bat sortu, eragiten diolako, etxe bizitzari, padroia losteko aukerari, ikasketen tituloa homologatzeko garaien, erabateko oztopoak jartzen ditu, diru laguntzak jasotzeko garaien, erabateko oztopoak jartzen ditu migratutako pertsona horiek hemen, bizitza hobetzea bilatze etorri dien hobekuntza hortara iristeko, orokortasun batean. Nik uste, abiatzen bagea legetik, lehenengo eta zuka epatzen oztopo handiena dala 3 urte hori itxoin behar dugu kontratu bat egiteko, eta kontratu zer da lanerako, eta lana da dirua eta nolabait bizitza diun batera irikitzen duena atea, ez bat ditugu lanik, eta ez bat ditugu dirurik, ez etxe bizitzarako, ez etxerako, ez txikintzako, ez daukagu hori, ez? Orduan, bakarrik gai batekin, kentzen ditugu hainbeste eskubideak, ez? Bizitzeko pertsona bat bezala etxe bizitzara sarrera eta guzti horiek legiak aztekotik kentzen ditu. Gero, daukago ere bai, reagrupazioko gaietan ere bai, zaitasunak jartzen ditu, familie, adibidez baldintza jartzen ditu, ez dakit hemen zenbat Euskaldunei eskatzen zaio, zenbat 100 metro kuadratu ditu bere etxen, zenbat erabazten du, zenbat gela ditun, ia sartuko diren bere seme-alabak eta guztiek reagrupazioko egiteko garaian, ez da bakarrik lana. Lana lortzen duzu, soldata batzutan ez da iristen zure 3 seme-alabak ekartzeko zure lurraldetik, zure emaztia ekartzeko, zure senarra, ez? Hori ere bai, eskubide bat da, familia baten bizitzeko, deklarazioan dago jasota, eta zan nahi dut, bi gai honekin, kentzen dira hainbeste eskubide importantiak. Eta 3 urte hori itxoin behar duzu, baina hain formakuntzen gatik, 2 urtera uste kasu batzutan jaisten dira, baina hala ere, lanik gabe zeinek bizi dezake bizitza diun bat, etxe bizitzaekin, janariekin, jantzi guztiekin ikasketak egiteko, zeinek 3 urte bizi dezake lan egin gabe. Eta gero, jo behar dugu laguntza sozialeko ateak, nolabait zerbait jateko, ala gure etxe bizitza ordaintzeko, beste atea itxita baldin badago. Eskatzen duguna hori da, lege hori aldatu behar da. Orain, estatu mailan 500.000 baino gehiago, eta honen 1/3 zatia adin txikikoak, dokumentazio gabe bizi dien atzerritarrak dira. 1,5 milioi, esan nahi dut 500.000 pertsona ez dituzte hainbeste eskubiderik, ez? Hori zeinik sortzen du hori legia, atzerritar legia aldaketa importante egin behar dira, jendiei hori, bizitza diuneko atea nolabait irikitzeko. Gero jendia eran egiten badute, kontratu batekin, baldintza honekin, guztik nahi dugu, etortzen gira hortarako honia. Ba, inork ez du bere jaioterria uzten diru laguntzen gatik bizitzeko, ez? Eta gaino krisio garaian asko fueltatu ziren. 2007ko krisiko garaian, Latinoamerikatik adibidez, hainbeste familiak jun ziren bueltan. Ez zegoen lanik, langabezien geratu ziren, eta izan zuten ez gu jotun. Eta gero, uste dut, Ukraina aldekoa, ere ba ez, Europako hainbeste familiak jun ziren ez zegoelako lanik. Esan nahi dula, ekonomia ari da jendia alde batetik, leku batetik bestera mugitzen dena. Horregatik, honekin lotura asko dauka. Hori, eskubide hori ez bada ematen, lege aldetik, eskubide guztiak joten dira, asko joten dira. Bai, kontu da hor gurpil bat badagola, ez? Bai, azteko, galdera da, zeinik egiten ditu lege horiek? Ez? Nondik ateratzen dira lege horiek? Hori da. Gorputzetatik ateratzen dira, gorputz txurietatik ateratzen dira. Eta uste dut, hau, esan berra dagoela. Ez bakarrik txuri, goiko txuria. Hori oso klase ezberdina da. Bai, esan nahi dut. Txuri ezberdinak badaude. Errexena da hitz egitea, ez? Eta egie, errealitatea, ez? Gertatzen dena, jakin gabe, errexena hitz egitea da, ez? Eta holako gauzek esaldiketa botatzea, ez? Baina
diru laguntzatik bizi direla, bueno, hori hitz egiteko modu arin bat, baina jakin behar da, kokatu behar da, diru laguntzak bat ditula bere helburuk. Diru laguntzak ez die sortzen bateri, ez? Okurritxu zaiolako derrepente jarri bat diru laguntza bat. Hitzak esaten duen bezala, da pertsona bat laguntzeko, pertsona bat, edo familia bat, edo segun, ikasi beharko da berriz ere, kontestualizatuta, ez? Hombre. Laguntzeko bulada baten, zailtasun egoera batetik, ateratzeko laguntza bat. Hori da, helburue. Gero, zenbat iraungo duen, nori dagokion, zenbatetarainokoa, zerengatik, bueno, hainbat aldagai daude. Ez da, eta hori bizi diru laguntzetatik, ez. Eta zuk oso izaten duduna, baina aldagai horiek guztiak beti daude balintzatuta egoera txar batean egoteari. Hombre, perfil bat dago. Jozoini de inori ez dute ematen. Perfil bat bete behar duzu hori jasotzeko. Eta ez da, atea joa hartu. Ez, eta ere, zuk esan aipatu duzun bezala, 3 urte lanik egin gabe, jende bizi beharko da, eskubide bat delako bizitza hobetzea. Hau ez dakigula aztu, inori, eskubide bat dako. Guk ere, hobetu beharko bakinu, akaso guk ere migratuko ginuken nora batera? Eskubide osoz, eskubide bat delako. Unibertsala, eskubide unibertsala, batzutan, errexago mantentzen dena, beste batzutan ez, oain ikusten ari gara bezala. Baina, 3 urte ikarte, norbaitea hasten baldin bada, edo hasiko balitzen lanen ere, galdera da, ze baldintzetan, ze lanetan, ez? Hori da, lanak entzun digute, gai honei, ez, buruz. Nolako lanak entzun dizkiogu. Hori da, inork egin nahi ez duen lana. Ostaleritzan zeintzuk daude, zenbat euskaldun daude, ala zaintzako lanetan, ez? Etxe garbitzeko, ume zaintzeko, eta horrelako lanetan. Bueno, orain esaten da, ez dagoela jende nahikorik ostalaritzan, eta aldi berean ez, nork kentzen omen dizkigu lan horiek, ez? Pertsona migranteek, orduan hor kontraesana dago, eta kontraesan hori askotan ikusten da, ez? Diruak kentzen digute, lanpostuak kentzen dizkigute, eta aldi berean diru laguntza guztiak jasotzen dituzte, eta horien bitartez bizi dira hor kontraesan argia. Hori esaten duena, lanak kentzen du, beti haserretzen da atzerritarrekin. Diru gutxiekin lan egiten ari da. Hori nire gana ez etorri. Juzaitez Javiaren gana, enpresarioen gana, zegatik niri zuri baino gutxiago ematot. Eta zegatik nik onartzen dut hori. Ze baldintzetan nago, onartu behar dut. Seme alabek ditut etxen, jateko zerbait eman behar diot, etxeko alokaioa ordaindu behar dut. Orduan, ni baldintzatuta nago nolabait horrelako lanak hartzea. Niri ere gustatuko litzaitek 3.000ko soldata hartu, asteburu jai, baina batzuetan ezin dugu. Are gehiago ez, esan duzu askotan aipatzen den zerbait ez, diru gutxirekin bizi dira. Ja, hori inkluso zailago izaten da pertsona migranteen kasuan, zen askotan sesgo arrazistengatik eta horrela etxebizitzaren prezioa beraiek ezin dute erabakia berze etxebizitza baditut hainbat aukera ez, eta erabakitzen dut merkeena. Askotan haientzako ez dago aukerarik. Ea nork alokatzen didan, eta ea ze baldintzatan, eta ea ze preziotan. Zen nik askotan ikusten dut ez, hori, batez ere nerabek ez dutela oso argi, nerabek eta askotan helduek ere bai ez. Ez dutela argi edo pentsatzen dutela ez, hauek segurenik bizitzen direnak egoera txarretan eta azpietxe bizitzetan eta ordainduko dute askoz ere gutxiago, ez dutelako dirurik, ez, ordaintzen dute askotan gehiago, baina horren truke ez, eta nik uste dut horretaz ez garela askotan konstiente. Eta, diskriminazio aparte, atzerritarra ikusten badute, anunzio batengatik, akzentuekin, ala juten banaiz elkarrezketara ikusten daute zapiekin, ala beltza baldin banaiz, hori, esan dezakete, alokatuta dago, ez dago, ala jartzen dute baldintza gehiago. 3 soldata, ez dakit abal no seke, seguro no sé cuantos, eta behin entzun nun, Donostin behintzat alokatzeko, 6.000 ingurun lehenengo sarrera eman behar zuten. Eskatzen zioten, ez zuten hartu. Donosti baten prezioak altuak dira, aparte soldata ez dakit zer, fiantza ez dakit zer, seguro, 6.000 ingurun bakarrik sartzeko lehenengo hilabetean. Hori esaten du, atzerritar asko gehatzen geha kanpon, ekonomikoki ez gaude mai hortan. Hori klase baterako, ala jende baten batzuentzako dala alokailu hori. Guk beti kanporatzen, ez? Nolabait baztertzeko modu bat da. Bai, segurezkire futbolari migratu bat eritzaio alekori pasatuko.
Ez. Eta Horrekin arabiarrari ere bai, zei arabiarrari ere ez da. Horrekin ez da halako arrazakeria praktika gardena eta patxada oso eginen. Etxe bizitzakin gertatzen dena, gertatzen ari den hori. Eta gero, seguro diruzko duketela, pues, bizi asko gertatzen ari da, Naparroan, pues etxek partekatu beharra, familiak etxetan partekatu beharra, ala beharrez. Familiak logela baten bizitzea, hori pasatzen ari da. Bai, logela baten eta pasillo baten, eta inkluso nik ikusi izan ditut alokairuak balkoietan, eta hori Iruñan bertan gertatzen ari den errealitate bat da. Eta kasu horretan, hori, ez dago, hor ez dago eskaririk. Hor aukera bakarra du jende askok, eta aukera hori hartu edo ez hartu, eta ez hartzeak suporatzen du kalean geratzeak, eta seguruenik kale gora horretan ez, futbolariak ez ditu identifikatuko kaletik poliziak, baina identifikazio etnikoak bai ikusten ditugu pertsona migratuekin, eta batez ere migratu gazteekin, ez? Orain batez ere magrebitarrekin, eta hor asko ikusten ari gara. Eta guretzako kalean geratzea, arrazoi diskriminazio ondoren, errolda galtzen dugu, eta errolda oso importantzia asko dauka gure dokumentazioko egiteko garaian, errolda ezin dugu utxe antarte asko euki. Bai, atzerritartasun legea. Batetik hartu, atera eta bestera sartu behar gira, jarraian izan behar da, 3 urte hori betetzeko, jarraian euki behar duzu errolda. Eta kaleran geratzen manaiz, esan nahi duela, ja daukat utx hori, plan nola, ez, poliziaren nola esango esplikatuko diot, azalduko diot, zergatik hori daukalian geratu niz. Horregatik, alde guztitik, ez, daukagu nolabait diskriminazio eta nolabait leputik hartuta gaude, dagoen alokairo balkoian bertan, gelaren zati bat, hartzeko. Han egon behar gira, bestela, 3 urte pasatzen dira, eta batzuk daude dokumentaziorik gabe. Bai, erroldak da eskubide batzuetarako sarbidea edo atea, baina aldi beren, errolda losteko jartzen dien zailtasunak urratzen ditue makina bat eskubidea. Aterako gara momentu batean aterpetik eta planteatuko ditugu gai hauek kaleetan eta horretarako entzungo ditugu kale hotsak. Ez. Baina, bueno, pues jo que se poliki, baina pensatzen dut, baiet, segun nor dago, nor agintzen duen, klaro. Astakeri utzare da, guk orai salatzea, guk orai nolabaitere gorrotatzea momentu batean gure salvazioa izan zena. Bilatu behar dire formulak non gizatasuna defendatzen den eta non neguzien eskubideak lantzen diren eta horiek gure ganatzen ditugu. Ez, nahi dutenean dirua ateratzen dute. Argi dago, nonbait, dirua joaten da, eta ez da inmigranteak erabiltzen duten argi dago. Ez. Etorkinek zerbait ekartzen badute gure herrialde untera da, aberastasuna eta aberastasuna. Etxetik kanpoko bizitza gogorra da, oso gogorra. Eta bakarrik horri biligarenok badakigu emigrazioa zer den, eta norainoko arazoak gainditu behar dituzun, ez? Kaixo, aterpean gara berriz ere, eta ikusi dugunaren arabera ez, iritziak nahiko esango genuke nahiko baikorrak ez, gure diskurtsoa kontutan hartuta, eta nik uste dut hor aipagarria dela, edo azpimarratzen aldugula ez, ez dela atera gehiegi diskurtso pragmatikoa ez, askotan ezkerretik ere bai, erosi izan dugu diskurtso edo pragmatismo bat migrazioaren inguruan ez, migrazioa behar dugu eta horregatik izan daiteke ona. Eta hortik haratago egia da izan daitekeela argudio bat momenturen batetan erabili ahal izateko ez, piramide demografikoa irauli behar dugu, ezakit zer, baina egia da hemen, giza eskubideak jarri behar ditugula gainetik eta zentzu horretan uste dut nahiko baikorrak izan gaitezkela, behintzat ikusi dugun lagina ikusita, ezta? Bai, azteko giza eskubideen ikuste dut, ez dakit nola esaten den, baina blindatu behar den zerbait diela. Ez negoziatu, ez da gutxo gore, urratu ez dara, nahiz eta gastatu, ezta? Baina, eta gero, errealitate bada,
migratutako pertsonak gure ongizatea ere bermatzen diguela, lanaren ingurun aritu garen hori adibide, kontu da, ibili behar dugula erne ze diskurso zabaltzen ari den, ez? Ze interes dauden diskurso horretik, ze diskurso hori segonetan nola zabaltzen den, zeinik zabaltzen duen, zein momentutan zabaltzen duen, zein kontestutan, horrek jotzen du emoziora, emoziok sortzen du pentsamentu bat, pentsamentu horrek sortzen du beste emozio bat, eta emozioak ekintza. Bai. Eta gero, bidean ateratzen zen bezala, politika inklusiboa dien edo, ez, zalantza handi bat jasten donik, inklusiboak baino gehiago, asimilazionistak ez ote dien. Eta nire doztentza beti galdera, ze harrera gizarte edo ze harrera politika ditugun, edo ari gari sorten. Eta berriro ere, eta ahaztu gabe, hijitxo herri, Gurekin 600 urte, eta oso gutxi hitz egiten da, eta oso gutxi hartzen da kontutan haien hitza. Bai, Egiptoak behin betiko migranteak dira guretzako, gure gizartean. Bai, eta hemen daude 600 urte diela, orain egiten ditu 600 urte. Eta daukete susmoa asko hitz egiten dugula txuri aberatxok, bestengatik, besteekin baino, gure ikuspegitik. Orduan hor... Bai, eta gainera esan duzu ez, inklusio hori ez ote den asimilazioa, eta nik uste dut hor aldatu dugula integraziotik inklusiora, zen hitza zentzu horretan bai, egiten dio referentzia bestelako errealitate bati, ez? Kulturen arteko inklusioa edo, baino egia da ekintza ez dela aldatu eta politikak ez direla erabat aldatu ez dataran. Nik pixkatore esango nuke lege horiek, aberats txuriak, ez? Pixkat reflexionatzeko, zenbat egon dezaketen dauden lekutan, bere etxean, bere inguruan, guk ez badugu lan egiten. Emakumezko, ala gizonezko atzerritarrek. Esan nahi dut, bertako emakumeak ere, bai, feminismoko mugimendutan, zenbat emakumeak atera dezakete etxetik kanpo lan egitera, bere etxera ez bada sartzen beste razializatu bat lan egin, garbiketa, sukaldari, txofer bat, eta abar, eta abar. Orduan, ekonomiako piramida hortan jartzen badugu, azpin hori sustentu ez, nolabait baseak ematen dutenak gu gara. Esan gu, esatekoan, kolektibo razializatu, imigratu, eta dokumentaziorekin ala gabe. Hori guk nolabait sustentzen dugu, besteak gorago jun eta iristeko. Gero, ikusteko garaian, zenbakiak han daude, eta azken hamarkadan, horrela, daude ez bakarrik guk, Bruselatik dator, zenbakiak erakusten dute, beharrezko dela. Lan eskuko hori ez da, kanpotik ekarri behar dute, ez dago lako. Jubilatzen dira, relebo ez dago lan egiteko edozein sektoretan. Baina ze baldintzaekin? Bai, behar dugu, baina ez esklabo bezala, kolonizatuak bezala ekartzea. Zu daukazun eskubideak nik ere oki behar ditut. Lanpostu hortan, soldata berdinekin, konbenio berdinekin, eskubide berdinekin. Hori, uste deklarazioan dago, eta deklarazioan batzuk baseak daude. Baina geixo, eta esan nahi dut, inklusibo historia hori, nire pelikula hori saltzea ez da gustatzen. Zer da inklusiboa? Etortzen darana ni bezala, bertako bezala izatea? Ez. Ijituak han daude, eta ari dia mantentzen beraiena dena. Guk ere etortzen gea, gurea nahi dugu mantendu. Kultura, hizkuntza, gure seme-alabak hasi behar dira gure baloriakekin, gure religioa, gure jantzia, gure jaiak, ez? Junden egunetan eduki dugu Ramadaneko jaia. Zenbat kaletan ospatu zen hori? Bertakoak gea, guk ere hemen bizigia aportatzen dugu herritar bezala. Esan nahi dut, gizartea egingo dugu, migrazioa, anistasuna egongo da, baina ze baldintzekin. Zu jartzen duen baldintzekin, txuri aberatze batekin. Ez guztintzako eskubidea berdinak. Eta arlo guztitan, kultural, sozial, politiko, erabakiak hartzen dien lekutan, ez bakarrik gurekin hitz egitea ez.
erabakiak hartzen dien lekutan guk egon behar gea guretzako erabakiak hartzeko. Politika egiterako garaien Hori. hor egon beharra da. Aniztasuna presente egon behar da. Foradunetan, deputazioetan zenbat gaude razializatuak. 0,0, bai, udaletan zenbat gaude, zenbat teknikari, teknikariak ezagutzen dugu razializatuak. Gure erabakiak utzi behar diguzue, guk, ez? Baina formakuntzeekin, esan ere prest gaudenian, guk ez, agian gure seme-alabek han egon eta erabaki horiek hartzeko. Gure, behintzat, esperientzia personaletik, ez? Txuri bat saiatuko da ahal duen oberena egiten, baina gu bezala ez du egingo, ez daukalako esperientzia hori. Hori ni beti izaten dute, minbiziako gaien. Minbizia ez bagea pasa, ezin dugu lehenengo pertsonetan ezein. Migrazioa berdina da, esperientzia hori, ez familian, ingurun bizitzeko, hori jakin behar dugu. Orduan, niretzako gizarte inklusiboa, hitz hori ez gustatzen batez ere, baina guk denon artien, ez, elkar bizitzako gizarte hori, izan behar da, bakoitzako ijituak badakite zer nahi dute gizarte honeta, bai, beltzak badakite, latinoak, eta latinoak ere ezberdinak dira, ni pixkat generalizatzen dut, arabiarrak, magrebiarrak, rusiarrak, ez dakit, bakoitza dauka bere, gizarte batentzako aberastasuna da hori, baina batzuk, politikari batzuk, aprobetxatzen dute diskurtso horiek, beste, ez dakit nolabait bide, okertutako bidera eramatzea, baina uste horrelako gizarteak, ezagutu behar dugu Londres, Amsterdam, ikusteko ze kaleak dituzten, ze aniztasuna badagoan, eta uste hori abantai bat da, horrelako gizarte baten bizitza. Orduan, utzi behar da hori, atiak iriki, etortzen dienak ere bai, hori, erabakiak hartzeko lekutan egon, eta erabakiak hartzeko momentuan han egot, ematika iritsiak behintzat. Bai, eta memoria historikoa, ez? Bai. Herri migratu izan du gala, hori bai. Migratzen ari gala, eta bate daki nola zer egin behar dugun, baina ez, empatia ez dut esango, ze ez gami migratzaileak orduan oso zaila da, ezin ezkoa da. Baina galdetu hausnarketa ez, auto-hausnarketa ez, galdetu gure bururi joan, ni norabatxe migratu berra banitz, nola gustatuko litzaideken nitaz hitz egitea, Bai. ez? Ni hartzea, ez? Ze aukerak eukitzea. Bai, aukerak eukitzea Bai. ez, nire nortasuna mantentzeko edo asimilatzeko ez, hor. Bai, hori da ez, errespetatzea bakoitza dagoen nortasuna hori, ez, eta identifikatzen den bezala onartzea. Hori da uste, ez, harrerako zati importantia. Ez, aldatu zaitez, jantzi zaitez ezberdina, hemen lan egiteko, hau kendu, hau jarri. Ez, zu horrela zeude profesional bezala onartzen dut, medikoa bezala, irakasle bezala, ez dakit, sofer bezala, horrela onartu, profesionala bezala, balio bazaizu, aurrera. Eta hori da pixkat gizartearen egiteko etxeko lanak. Bai, hitza eman, baina benetaz, eta hitzetatik ekintzetara pasatu, baina hitza eman, baina benetazko hitza, ez? Argazkin ateratzeko, edo ongi gelditzeko, Hori da, hitza ederrak eta potolak eta bai, baina gero hori etarrizatu behar da alde neurrin. Ez, prozesu bada, iraungo behar duna, baina erabateko lanketa bat egin beharreko bai. Eta hor, erantzunkizuna, dena dauke maila desberdinetan, batzuk gehiago, beste batzuk baino. Ez? Eta fokoa behar den tokin jarri. Lanketa hori egiteko bidean horrekin geratuko gara, aniztasunarekin eta memoria historikoaren kontu horrekin. Eskerrik asko gaur gurekin izateagatik, Arana eta Bego, eta aterpean elkartuko gara berriz. Taranak dio jende askorentzat bere alaba behin betiko migrantea dela, Euskal Herrian jaio bada ere. Zergatik, bere amak zapia daramalako buruan. Nola esan jende horri Tarana bera ere tolosarra dela. Ez da Tolosan jaioa, baina tolosarra da. Agian ez dugu zertan desesperatu beharrik, itxoin behar dugu. Denborak berak deusustatuko ditu aurreiritzi horiek eta batek daki, Amsterdameko aniztasuna izango dugu Euskal Herrian, bertan jaioa edota migratua.